Kaixo, gaur egun adimen artifiziala eduki digitalak sortzeko erabilera ugari eskaintzen du. Gaurko bideoan ikusiko dugu nola sortu eduki digitalak adimen artifiziala erabiltzen duten erramintak erabiliz. Garrantzitsua izango da ikastea nola idatze promptak ondo, baita proposamenak nola baloratu eta hobetzeko gomendioak ematen ere. Hasiko gara ordun lehenengo atalatik. Nola idatze promptak espezifikoak. Bai, argi izan behar dugu promptak gero eta espezifikoagoak idatzi orduan eta emaitz zehatzagoak izango ditugu. Orduan kontutan ibili behar ditugu puntu hauek, ezta? Argitasuna eta zehaztasuna, testu ingurua azaldu, helburua jartzen badugu, komeni da. Formatua eta egitura, zerbait konkretu nahi badugu, prompt baten bidez, azalduko diogu aurretik, ezta? Publikoa, zer da publikoa? Nori egokituta dago, ezta? Edo norentzat izango da, nire irakaslearentzat edo bidali behar dut ez dakit beste ikasle bati egin behar diot hau. Zedea jartzen badugu, lagungarria izan daiteke adimen artifizialentzat, bai. Hitz garrantzitsuak, hitz-gakoak, galdera zehatzak, emaitza kopurua eta mugak ere interesgarriak dira. Zer jartzen ez badugu, agian luzeegi izan dezakegu galdera edo, estiloa eta tonua, zer esan nahi du? Prompt bakoitzean hau dena zehaztu behar du? Ez. Jakin behar dugu, ze emaitza lortu nahi dugun, orduan benetan interesatzen zaigun momentu horretan, azaldu behar da ondo, prompten baten bidez, bai. Argi izan, askotan prompt asko jarri behar direla, idatziko dugu zerbait, irakurriko dugu erantzuna, eta joango gara prompt hori aldatzen edo gauzak gehitzen. Lortzeko erantzun konkretu bat edo gure erantzunera hurbiltzeko, bai. Gero, hemen agertzen dira adibide batzuk, eta hemen jartzen dut ze interesgarria den batzutan sartzea halako hitzak, ezta? Adibidez, nola sortu web horri bat? Eskatzen ari naiz zerbait zehatza, nola sortu behar den hau. Eta ze tresna erabil ditzakegu. Adimen artifizialak asko hobetu ulertuko du zer nahi duen sartzen baditugu halako hitzak. Eta gero adibide hauetan agertzen dira adibidez. Idatzi artikulu bat motorren inguruan. Bai, idatziko dizu artikulu bat. Baina benetan hori da nahi duzuna, igual informazio gehiago eman behar diozu. Adibidez, idatzi 300 hitz inguruko, mugatzen ari zara, emaitza, artikulu bat, egitura, esaten ari zara nola nahi duzun, gero hemen agertzen sartzen duzu zer nahi duzun, eta lanaren azalpen zehatzarekin, nola sartzen ari zara. Adimen artifizialak sortutako edukiak baloratzea funtsezkoa da. Ez da nahiko soilik emaitza ikustea, balorazioa egiten ikastea beharrezkoa da. Zer gertatzen da promptekin amaitzen dugunean? Prest daukaguan erantzuna. Sortu nahi genuena sortuta dago. Baina orain hausnarketa txiki bat egin behar da. Hau da, baloratu behar da emaitz hori. Eta hemen jartzen dizkizuet 4 puntu. Begiratzeko, ea sortu duguna balioagarria den guretzat edo ez. Lehenengoa da edukia eta egokitasuna. Begiratu behar da ea emaitz hori gure helburua betetzen duen ala ez.
Azkenean, hau garrantzitsua da, ze gerta daiteke promptekin hastea emaitza ez duzen, jartzen dugu bero beste prompt bat, beste bat, beste bat, beste bat, eta konturatu gabe urruntzen ari gara gure helburutik. Bai, orduna amaitzen dugunean, begirada bat bota behar dugu, ikusi behar da ea lortu dugun emaitz hori edo lan hori betetzen duen gure helburua. Bai. Gero, zehaztu zehaztasuna ere begiratu behar da, erantzun zuzenak aldiren, egonkorrak, bai? Eta batez ere lortu duguna ea baliagarria den ala ez. Beti aukera daukagu sortzeko beste bat, gure gustukoa ez bada. Baina hori erabaki behar da justu momentu honetan, bai? Balorazioa egiten dugunean. Eta azken puntua izango zen sortzeko kalitatea. Ze kalitate dauka? Kalitate nahikoa da edo hobe dezakegu, bai? Gero ere azaltzen dizkizuet hemen 5 gomendio, bai? Hemen agertzen da zehaztasuna hobetzea eta hori begiratu behar duzuea igual prompt gehiago idatzi ezkero sortutako lana asko sobeagoa izango zen, bai? Edo zehatzagoa, bai? Informazioa egiaztatu, gauza bera, jaso duzuen erantzuna zuzena da, eguneratuta dago, bai? Gero hemen edukia praktikoagoa bihurtzea, kontu zuenekin, ze batzutan oso ikuspegi teorikotik sortzen ditugu lanak eta azkenean astunak dira erakusteko, bai? Orduan, izan behar da zerbait praktikoa. Gero, kontu zibili bargara ere egiturarekin. Hori prompten bidez eskadezakegu nahi dugun egitura, bai? Eta hori momentua da sortzerakoan. Eta, pentsazazu, gomendioak eskatzeko ez bakarrik gure lagunei edo taldikidei eskadi ezaiokegu, baita ere adimen artifizialari. Ezan, eman didazun lana nola ikusten duzu? Hobe daiteke hau, edo beitu, helburua da erabiltzeko honetarako. Horrela erabiliko zenuke? Bai, puntu hauek garrantzitsua da kontutan izatea. Orain egingo dugu froga gutxienez bi errementekin. Erabiliko dugu Canva eta gero erabiliko dugu DAL-E. Bakarrik erraminta hauek daude? Ez. Badakizue badagoela gida bat hemen, orientaciones sobre el uso de herramientas digitales en el ámbito educativo desde la perspectiva de la protección de datos. Gida honetan agertzen dira hainbat erraminta, bai? Eta zailkatuta daude. Sortu nahi badugu zerbait, ez dakit, hemen agertzen dira, grafiko bat. Bueno, sakatzen badugu hau, eramaten gaitu ona, grafikos y análisis de datos. Kontutan hartu behar dituzue koloreak. Berdeak baldin badira, erabiltzen ditzakezue arazuri gabe. Horia, semaforoak bezala, kontuz. Erabil daiteke bai, baina begiratu beharko zenukete pizka bat segurtasunaren aldetik igual zerbait kontutan hartu behar duzue, bai. Eta batzuk agertzen dira gorriz. Gorriz agertzen badira, mesedez, horiek ez erabili, ez dira egokiak. Bai, orduan hemen dituzue hainbat erreminta. Baina orain erabiliko dituguna izango da Canva. Bueno, orain sartu behar duguna izango da prompt bat. Eta, niri bururatu zait hau jartzea. Eskatuko dio eta aurkezpen bat egitea, auto baten gurpilak nola aldatzen diren azaltzeko, ezta? Eta azaltzeko urratzez urratz, bai?
eta aurreratzen diot Kanban egin nahi dudala eta bere lana. Berak egin behar dizkit diapositibak. Bai? Diapositiba bakoitzaren edukia idatzi. Kanbara eramango dut nik. Gero nik errebizatuko dut eta pasatuko ditut banan-banan. Orduan orain ematen dut eta informazio nahiko badu hasiko da diapositibak sortzen. Bai? Gerta daiteke prompt simpleagoa jartzea, orduan berak galdera batzuk egitea zehazteko nola nahi dudan erantzuna, ezta? Baina kasu honetan proposatzen dizkit 10 diapositiba, bai? Orduan ni orain Kanban sartzen banaiz, egin behar dudana da sortzea, hartzea diseinu bat eta 10 diapositiba sortu eta eraman beharko nituzke esaldi hauek. Orain Kanban programan sartu beharko ginateke eta topatu ditugun emaitzak edo diapositibak ona ekarri beharko genituzke. Suposatzen dut hau badakizuela nola erabiltzen den, badituzue hemen milaka plantillak erabiltzeko, kasu honetan aurkezpena egin nahi dugunez, hemen agertzen dira hainbat, baina zerotik hasi nahi baduzue, aukera hori badago, ezta? Hemen hartzen duzu txuriz dagoen horri bat, eta hemen beti errebizatu, eta egokia bada, joaten zara ona pasatzen, ezta? Gero, hemen egokitu, formatua eman, koloreak, argazkiak ekarri, hemen ikus ditzakezue pakinak, orduan joan beharko zinateke hemen, bigarren diapositiban, hemen dagoena, ona eramaten. Agian hau egiteko azalpen gehiago beharko genituzke, ezta? Izateko hemen testu gehiago edo, sortzeko gauza gehiago. Ikusiko dugu beste erraminta bat hemen azaldu dudan bezala dela DAL-E. Hemen ChatGPT-en bezala topa dezakezu hemen dagoela. Sartzen zara hemen, bezaretzat, eta hemen lor dezakezu irudi pertsonal bat egitea, adibidez. Imaginazazue hemen jarri nahi duzun pertsona bat, gurpil bat kentzen, ezta? Eskatuko diogu honi. Orduan aukeratu behar da prompt bat eta hemen idatzi nahi duguna. Beitu hemen prestatuta dudan prompt bat, zakatuko dut bere denbora behar du, jarri diot 20 urteko bi mekanikari gazteren argazki realista bat egitea nahi dudala, ezta? Bata mutila izan behar dela, bestea neska eta egoera deskribatzen dut. Kotxe bat igogailuan eta ematen dizkit bi aukera, nahiko antzekoak, baina aukera dezaket nahi dudena. Hau jeiz dezaket eta hau eraman ez du jeitziko, zuzenean kopiatu egingo dut eta jar dezaket hemen. Vale. Bideoa ez luzatzeko gehiegi, izan dezakegu gaurkoan ikusitakoaren arabera adimen artifiziala erabiliz eduki digitalak sortzeko hainbat tresna eta teknika landu ditugu. Garrantzitsua da promptak zehatz idaztea, tresnak ondo erabiltzea eta beti balorazio bat egitea emaitzeek gure helburuak betetzen dituzten jakiteko.
Espero dut bideo hau erabilgarria izatea, eta gogoratu, adimen artifiziala tresna lagungarria da, baina garrantzitsua da nola erabiltzen dugun. Eskerrik asko, eta ondo pasa eta jarraitu ikasten. Agur.